Bueno, azteko esango nuke, gure historian zehar umorea izan dela oso ahozkotasunarekin lotua. Esango nuke nahiko umore nekazal munduarekin loturiko umore izan dela, batez ere. Nahiko umore tradizionala izan da. Ez dugu oso umore aurrerako irik izan. Oso balore tradizionalekin loturiko umorea izan da. Eta neurri batean inozoa ere bai. Gai batzuk oso tabuak izan dira gure umorean, orain dela oso gutxi arte. Azkenen urte hauetan sekulako aurrerapena egin dugu, beste gauza askorekin bezala umorearekin ere, eta umorea txertatu zaigu telebistan, txertatu zaigu zinean, txertatu zaigu literaturan, musikan, eta bar. Hala ere iruditze zait horre gure buruari barre egiteko terreno asko daukagula, eta behar bada umore landuxiago bat, euskeratik beretik sorturiko umore landuxiago bat lantzeko erronka oraindik ere horre daukagula, ez? Zer landu asko daukagu, zer jorratu ere bai, beraz, espero dezagun urrengo urtetan ere humorezko eskaintza handituko dela. Eta ohartzeko gure eskaintzaren murriztasunaz galderatxo bat. Euskerazko humorearen astea antolatu beharko bazenukete, zer programatuko zenukete, oraintxe bertan, zer daukagu ez daukagu inbestan.